ez nana buenean, eta ez dilo bakartu gaua iristen denean, zatoka hasita egan, egiteko gogoa, nire bihotza taupaka, aire ertzera doa, elkarrekin hankazkola, buruz bera jartzea, nire behan sartu eta irintzika aztera, itxilorekin kurtsera, zudanean, begietara begira, asura ere usteza. Ea lagunak! Mila kilo patata tortilla. Ezaizu, maite zaizu. Jarrira eta hueltan maite zaizu. Ea una? Oso ondo, Aimar. Oso ondo, Irei. Maria.